Gaur, Mutualia Gel jarriko dugu abian. Osasun alorrari osorik eskainitako espazio digital berria da. Mutualian egiten ditugun jarduera guztien artean. Garrantzitsuena osasun jarduera da. Pertsonen zaintzarekin eta osasunarekin zerikusia duen aldetik. Eta, orain arte, ez genuen tokirik alor horretako praktikak, esperientziak eta berrikuntza sarean praktikatzeko. Gure ospitaleetan eta osasun zentroetan artatzen ditugun pertsonen osasuna, segurtasuna eta ongizatea hobetzeko xedearekin. Jarrai iezaguzu Twitterren dugun profilean @mutualiagel edo zuzenean gure webgunearen bitartez.